Ni bukatzeko hiru idei nahiko nituzke zuekin partekatu, azkenengo hitz hauetan. Lehen eta behin gure konpromisoa. Konpromisoa berretsi lehen sektorearekin. Gipuzkoako Foru Aldundiak orain dela gutxi bere kudeaketa plan estrategikoa partekatu du, adierazi du gure estrategiak, ekintza nagusiak, ekimenak zeintzuk izango diren adierazi eta partekatu egin ditugu. Ba, Gipuzkoako eragile askorekin gainera egindako plana delako. Eta hor garbi daukagu, guk Gipuzkoa, etorkizuneko Gipuzkoa irudikatzen dugun horretan, lehiakortasunak izuezko garrantzia duela. Bai, oso lurralde industria daukagu, bai, ala da, eta beti ala dela esaten dugu, baino baita gaur ikusi den bezala, lehen sektoreak badauka bere garrantzia. Lehiakorra bai, lurralde lehiakorra bai, baino aldi berean ere nahi duguna da lurralde oreka, nahi duguna da baita lurralde hau aurrera egin dezan nola ez beste sektore askorekin ere kontatu. Eta horretik guk berretsi egin nahi dugu konpromiso bat. Guk gaina ikusten dugu momentu honetan Gipuzkoan badagoela berrirore paktu bat egin beharra. Paktu bat, pasarritar mundua, lehen sektorea eta urbanoak garen horrekin. Un pacto entre basarritarras, la zona urbana y los basarritarras. Un nuevo pacto para que Guipúzcoa siga dando pasos adelante, siga siendo un territorio equilibrado y siga siendo además un territorio que tiene en su ADN también el cuidado y la conservación del primer sector. Por tanto, para todo ello vamos a poner en marcha nuevas iniciativas para seguir haciendo esa apuesta. Porque Gipuzkoan ere oso garbi daukagu, oso Gipuzkoa dan eredu sozioekonomiko bat, orain arte arrakastatsua izan dena hori mantendu beharra daukagula. Gu Gipuzkoan badaukagu eredu bat, funtzionatzen duena, ekonomikoki indartsu egiten gaituena, babes sozial bat duguna. Eta hor, gure ADN-ean ere nola ez, gure baserri munduare hor txertatuta dago. Hori indartu behar daukagu baita urrengo urteetan. Baduzkagu arazoak, baina baduzkagu baita erronkak. Eta aldi berean ere ikusten dugu, eta ikerketak ere hor dago, hor daude ikerketa asko, ba kontzientziazio maila handiago bat daukagula gure gazteengan. Gure gazteek beste modu batea ari dira konsumitzen. Badaukate beste sensibilizazio maila bat lehen sektorearekiko. Dokogu baita aldaketa klimatiko hori ere aurre egin beharra. Eta hor ere ikusten dugu gizartearen aldetik ere badagoela aldaketa batzuk. Bueno, hoiek guztiak, segurazki berezi egiten dute Gipuzkoa, ikusten dugu denon artean posible dugula dauzkagun erronkei ere aurre egitea, eta gainera gure eredu sozioekonomiko hori ere aurre egiteko indartsu egiteko ere behar dugula lanok batekin. Beraz, lehenengo mesua konpromisoarena. Konpromisoa berriz ere berretxi. Paktu bat ere egin barra dukagu. Ikusten gundulako, zeman momentutan ere, gure herri txikiek behar dutela laguntze berezi bat, babes bat, behar dutela baita lehen sektoreak. Bueno, paktu horren bitartzea seguraski lortuko dugu. Bigarren mesua da Eskerrona. Eskerrona, nik uste gaurkoan, hemen datu asko agertu direla, grafiko, asko, gogo eta asko, horiek denak aintzak ekiko ditugu, baita nola ez aurrera egiteko, eta hortaz nibakarrikan eskertu. Honen atzetik egon diren pertsone guztiei, hau guztia antolatzen, nola ez gurekin gaur gonbidatuak izan zareton guztioi. Eta bukatzeko, hirugarren mesua. Guk esan dugun bezala, guk kudeaketa plan bat estrategikoa daukagu, etorkizuna orain ari gara denon artean etorkizun hori bermatzen. El futuro se construye desde hoy. Y por último, una invitación a que desde la Diputación Foral de Gipuzkoa lo tenemos claro. Nosotros solos ni podemos ni queremos construir ese futuro. Es necesario la implicación y el compromiso de todos y de todas. Desde la ciudadanía, desde las diferentes asociaciones, desde el conocimiento, experimentando,
todas las iniciativas. Lo ha dicho Ibarbia, todavía no hay máquina, ni se va a inventar máquina que produzca los alimentos ligados al kilómetro cero. No hay. Puede haber máquinas y puede haber investigación que nos acerquen a productos de kilómetro cero para que a través del plástico, o para evitar los plásticos, a través de la madera, podamos hacer, como se hace ya, pues camisetas y ropas en Guipúzcoa, a través de la investigación, que también ha dicho Óscar algo de todo eso. Bueno, pues la investigación aplicada desde el primer sector, aplicada a la industria, para que podamos, de alguna manera, también avanzar. Hay que seguir invirtiendo dinero, efectivamente, hay que poner recursos, y en ello nos vamos a dedicar. Pero el tercer mensaje, berrio diot, hori garbi balin badukagu, etorkizuneko Gipuzkoa denon artean egingo dugu. Eta bide horretan, bide lagun izango zaretelakoan, ziur naiz. Eskerrik asko guztioi, eta horrengo bat arte.